Lankin, Mondragon Unibertsitateko kooperatibismoaren ikertegian, urteak daramatzagu hezkuntza kooperatiboko prozesuak lantzen. Otalorarekin elkarlanean, 80 kooperatiba baino gehiagorekin egin ditugu organoentzako saioak, eta 30 kooperatibekin bideratu ditugu kolektibo osoa inplikatzen duten prozesu zabalak. Guztira, 12.000 kidek baino gehiagok hartu du parte. Zer esan nahi du horrek? Kooperatibetako langileekin hausnarketa kooperatiborako prozesuak diseinatzen eta implementatzen ditugula, kooperatibismoaren oinarrizko balioak eta praktikak landuz. Norabide horretan egindako lanaren adibide dugu, esaterako, Soraluzen egindako prozesua, eraldi izenekoa. 3 fase izan ditu eta lanki ikertegiaren hezkuntza kooperatiboa egiteko modua adierazten du. Fase honetan, lankiko eta kooperatibako ordezkariez osatutako talde eragilea sortzen da. Talde horrek izango du prozesua diseinatzeko eta edukiak zehazteko ardura. Horretarako hainbat metodologia erabiliko dira. Adibidez, barne dokumentuen analisiak, elkarrizketak, ibilbide historikoaren azterketa eta beste hainbat. Horrekin guztiarekin, hezkuntza kooperatiboan landuko diren gaiak garatzen ditugu. Ondoren, kontraste talde zabala eratzen da, prozesuaren diseinua eta edukiak kontrastatzeko eta fintzeko. Fase hau, kooperatibako langile eta bazkide guztiei zuzenduta dago. Modu parte hartzailean, kooperatibak egun dituen erronkei buruzko hausnarketa kolektiboa egiten da, eta bazkideen ekarpenak jaso. Ze gai lantzen diren? Adibidez, Soraluzeko eraldi proiektuan ondoko edukiak landu dira. Kooperatibaren proiektu sozio-enpresariala, kultura kooperatiboa, pertsonen garapena eta erantzunkizuna, eta eraldaketa soziala. Guztira, 202 lagunek parte hartu dute eta emaitzak esanguratsuak izan dira. 10tik 7,2 adierazi dute saioari esker konpromiso handiagoa dutela enpresa proiektuarekiko. Azkenik, prozesuaren emaitzak kolektibo osoari aurkezten zaizkio. Batetik, bazkide asanbladan eta bestetik beste zenbait komunikazio kanalen bidez. Ondoren, hurrengo pausoak zeintzuk izango diren definitzen dira. Soraluzeren kasuan, asanbladara gerturatutakoei app bidez bozkatzeko aukera eman zitzaien, eta horrela kolektibo osoaren parte hartzearekin erabaki ziren aurrera begirako pausuak. Hortaz, Mondragon Unibertsitateko lanki ikertegiak hezkuntza kooperatibo prozesuen bidez lagundu egiten du kooperatibak proiektu sozio-enpresarial gisa garatzen, ikerketa eta dinamika parte hartzaileak uztartuz. Gainera, kooperatiba bakoitzari egokitutako eskaintzak diseinatzen ditugu eta horrek bermatzen du prozesuak arrakastatsuak izatea. Esate baterako, Soraluzeko bazkideen 80% prest agertu da pausu berriak emateko eta eraldi prozesuarekin aurrera jarraitzeko. Lankin, urteetako esperientziak erakutsi digu formazio eta gogoeta prozesu hauek ezinbestekoak direla gure kooperatibetako proiektu sozio-enpresarialak garatzeko. Horrek motibatzen gaitu eta horretarako egiten dugu lan. Eredu kooperatiboa indartzeko eta berritzeko.